Besterik gabe, hasiera emango diogu 29. Beasain idazleaketako sari banaketari. Txikienen mailatik hasi eta helduenen mailaraino. Beraz, F mailarekin hasiko gara eta aipamenen alorretik. Esan, epaimai lainetan Maite Erauskin Urreta Bizkaia, Maider Agirre Gurrutxaga eta Iratirrikon Santoio aritu direla, eta Maider berea arituko da F mailako sariak banatzen. Hiru aipamen sari banatu ditu epaimaiak, hala erabaki du 3 aipamen sari ematea, eta horietako bat, Aitonaren eskutitza lanarentzat. Egilea Itxaso Perez Ormazabal. Beste aipamen sari bat, Nor naiz lanarentzat. Egilea June Pujana Palacín. Eta 3. aipamen saria, beldurrik ez, gainditu itzazu lanarentzat. Egilea Araitz Berasategi Etxezabal. Eta F mailan 2009 eta 2010 urteetan jaiotako ikasle beasaindarren artean 3. saria nota biziak lanak jasoko du. Egilea Izadi Furundarena Agirre. Bigarren saria jasoko duen lana Izurrai Txotxolo. Egilea Amets Zubizarreta Etxaniz. Eta lehenengo saria Lagun berri baten bihotzean lanarentzat. Egilea Maria Arozena Margareto.